gaur martxoaren 22an gauz uraren nazioarteko egunean eta ona etorri gara bi gauza salatzeko. Lehenengo eta behin da itxegin behar dugu txirotutako familiei eginiko ur mosketei buruz eta bestalde ere ur patxorgoaren iluntasunari buruz. Lehenik eta behin, ur mosketei buruz esan badugu egoera lotxagarri baten aurrean aurkitzen garela. Badakigu 2014ko urtarrilaren batetik, 2015ko azaroaren 26ra, 1828 ur mosketa egon direzela, eta horietatik 1110 etxe bizitzetako ur mosketak izan direzela. Honen aurrean esan behar dugun gauza argia da ura uste dugula ez dela salerosketa gai bat, baizik eta bizitzarako funtsezko den gai bat dela eta orduan ezin dugu ulertu halako ezin dugu ulertu eta ezin dugu onartu bez halako egoerarik. Bestalde ere, ur patxorgoaren iluntasunari buruz hitz egin behar dugu, azken baten jakin badakigu, baina kosta egin zaigu jakitea ur patxorgoaren 60%-a badakogula privatizatuta, horrek esan nahi du da, gainera metodologia ere apur bet perbersoa izaten ari da. Azken baten, ur patxorgoak badeko 60%-a, baina ente publiko bat segitzen jarretzen du, egiten dauan kontua da, azken baten, zerbitzu batzuk subkontratatu, da horrekin, ja, ateratzen du bere lan esparrutik, edo lan publikoaren esparrutik lan batzuk, eta ez du bere baitan hartzen. Hori, eta amaitzeko ere, esan gura duguna da, Hondurasen dagoen Gustavo Castrorekin bat egin gura dugu, guztio dakigunez, Berta Cáceres erail egin zuten Hondurasen martxoaren 3an, baina ere Gustavo Castro han egon zen, da bera ere saiatu zuten erailtzen, orain badau auzi baten sartuta, azkenan irregulartasunez beteriko auzi baten aurrean aurkitzen den pertsona da, da badeko guan lagunak bere alde egiten, da orduan hemendik ere gura duguna da haiekin bat egitea. Eta amaitzeko ere esan gura dugun guztie, oza, esan gura duguna da ur plataforma bezala batu egin garala, deko guzala denbora gitxi lanean, baina deitu gura dugu beste lagunei ere, beste plataforma eta beste agente sozial guztiei gurekin bat egiteko da gurekin lanean aritzeko.